Bueno, arratsaldeon, oraingoan teorearekin jarraituko dugu eta ikusi izan ditugu puntu baten adierazpena zein den, zuzen baten adierazpena zein diren. Bueno, geratzen zaigu espazioan agertu daiteken hirugarren elementua dela planoa. Orduan planoaren adierazpena matematikoki nola egingo dugun adieraziko dugu. Bueno, planoa da sartzen jokoan sartzegunean gauza komplikatzen hasten dira pixkat. Zeren planu bat adierazteko, lehenokezu marrazkia, behar izango ditugu gutxienez, kasu honetan, puntu bat, P puntua, hai? Jatorritik P eraino di joan, OP vektoria izango dugu, beti horre adieraziko duguna. Vale, eta puntu horretatik ja, plano batetan bi norabide behar izango ditugu, beraz, bi vektore jarretu ditugu. V eta W ditugu ditugu. Bueno, hori horrela izanik, zuzenarekin egin genuen bezala, demagun daukagula puntoko edozein planoaren edozein puntu bat. X, orokorren deituko duguna. Oduan, bilatu nahi duguna da, plano horretako edozein puntutako adierazpena. OX vektoria bilatzeko, oraingoan egin beharko dugu, lehen horrezin da, otik pera joan, baino, oraingoan V eta W den kombinazio bat behar izango dugu X nahi egizteko, hau da. Hainbat aldiz V gehi hainbat aldiz W. Beraz, hainbat aldiz hori bita manatzen zizkigunez, bi parametro behar izango ditugu. Hagun demagun ematen digutela, esaten genuen bezala gutxienekoa behar izango dugu. Puntu bat, A puntua, bere hiru osagaiekin, eta bi vektore. V, V ekiz V iru ez eta osagaiek osatuko dutelarik, eta W, W ekiz W bi, W ez eta. Oso no. Bueno, hemen ere ekuazio mota desberdinak anertuko zizkigu. Ekuazio vektoriala izango da lehenengoa, esan dugun moduan, OX, hau da, plan horretako edozein puntura iristeko, beti egin beharko dugu, ezagutzen dugun puntura nio joan, OP, gehi lambda, hainbat aldiz V, gehi mu, parametroa jarriko dugu lehenengoan, hainbat aldiz W. Ba, adibide batetan, edo adibide baten bitartez egingo bagenu, demagun ematen dizkigutela hiru datu hauek, hau da, plano bat osatu behar dugu, eta plano horren puntu bat izango da bat minus bat iru puntua eta bere bi vektore izan daitezke V eta W mendozka gurek. Bueno, ba, ekuazia vektorialak idatzean izateko jarraituko dugu teoria esaten diogena. Hau da, OX puntua bilatuko dugu OP puntua bezala gehi lambda bider V gehi mu bider W. Bueno, ba, osagaiak kasu honetan izango dira. Ez ezagunarena, x, y, z, op puntuarena baditugu, bat minus bat iru, gehi lambda bider v, kasu honetan bat 0, bi, gehi mu bider w, dala iru, bat, bat. Bueno, hau izango da, pi planoaren ekuazio vektoriala. Planoak ez dut esan, baina beti pi edo sigma letran bitartez, lekerazko letran bitartez egin ziko ditugu. Ondo da. Ba, bigarren ekuazio mota, izango duguna, izango da ekuazio parametrikoa. Hau, zuzenekin agertatzen ditzen egun bezala, azkenean erresa da hori lortzea. Lortu edo baldin badugu dagoeneko ekuazio vektoriala, da ekuazio vektoriala hori hiru osagaietan banatuz, lortuko genuke ekuazio parametrikoa. Adibidearekin jarraituz, gure kasu honetan ekuazio parametrikoak lortzeko egingo genukena izango litzateke hiru osagaiak bakoitzaretik landu. Hau da, x berdin a, bueno, gure kasuan a da bat gehi markatu bat gehi kasu honetan lambda bider bat, gehi mu bider iru, hau da, gehi lambda, gehi iru. Iberdin, markatu, Jesus, iberdin, minus bat, gehi 0 bider lambda, ditzen deke gertuko, utxiko dut ere mori, gehi bat bider mu, mu. Eta zetaren kasuan, zeta berdin, iru, gehi bi lambda, gehi mu. Ba, bakarrek horrela idatzita, hemen lortzen ditugun hauek izango dira plano horren ekuazio parametrikoak. Bale, azkenik, hirugarren ekuazio mota behatzen zigu. Ekuazio vektoriala ikusi dugu, ekuazio parametrikoak ere. Hemen ekuazio implizitua bilatzeko modu desberdin batetan jokatu beharko dugu. Aurre
ikerketatik nolabait aur kontutan hartuko dugu zer lortu dugun, baina zuzenean ere lortu daiteke. Nola? Bueno, determinante bat osatuz. Determinantea berdin zero eginik. Bueno. Fiatza dimazate, hemen egingo dugun hemendik aurrera izango da. Zutabe batetan, V vektorearen osagaia jarri. Bigarren zutabean, W vektorearen osagaia jarri. Eta hirugarrengoan xken puntua, nolabait, xkena, iken b, zetaken c. Horrela, determinantea osaturik eta berdin zero egite baldin badugu, determinanteari garatu egite baldin badugu, lortzen duguna izango da ekuazio bat. Eta ekuazio hori, ekuazio bakar bat, non beti agertu dozegu zenbaki bat bider x, gehi zenbaki bat bideri, gehi zenbaki bat bider z, berdin zenbaki bat, eta hau izango da, edo honi behituko diogu, zure plano horren ekuazio implizitua. Bueno, guazen ikustea gure adibidean, nola egingo genuke. Bueno, leku pixkatu egingo den. Orduan, plano honen ekuazio implizitua bilatzeko, ja. Zuzenean egingo duguna da ekuazio implizituak. Zuzenean egingo duguna da, lehen hor komentatu dugun determinantea baskatu. Lehenengo zutabean jarriko ditut V vektorearen osagaiak. Gure kasuan, bat, zer, bi. Bigarren zutabean, W denak. Iru, bat, bat. Eta iru barrengoan, xken puntua, iken, zetaken. Hau da, xken bat, iken minus bat, dara, gehi bat, eta zetaken ir. Eta determinanteri berdin zero egin modugu. Ba, garatze bat egin modugu determinantea betiko moduan, diagonal nagusiaren bidez eta izango ditzateke zetaken iru, gehi, iru bider bi, bider, igei bat, hau da, 6 bider igei bat, gehi 0 bider bat, bider ekizken bat, 0 gehiatzen da, ken 2 bider ekizken bat, ken 2 bider ekizken bat, ken 0 bider iru bider zeta, ken iru 0, eta ken bat bider bat, bider igei bat. Hau da, ken igei bat. Berdin 0. Bueno, gomendatzen dizuet, biderkatu horretik, hola, adieraztea parentesi moduan, zenbeti, askotan behintzat, faktore batzuk zenbetikatu ditzake. Hola, kasu ondan gehiatzen zei, zetaken iru, baino irenak 6 igei bat, ken igei bat, izango ditzake, post bider igei bat, eta ken bi biderek izken bat, hori bai, behar den zera. Bueno, guen, garatu dezakegu, zetaken iru, gehi bosti, gehi bost, ken bx gehi bi berdin 0. Eta dan alde batea pasata eta ordenen jarrita, minus bx gehi bost i gehi z, eta zenbaki guztiak izango ditzateke minus iru gehi bost bi gehi bi lau, beste aldea pasata, minus lau. Hau da, pi planoaren ekuazio implizitua honako izango ditzateke. Minus bx gehi bost i gehi z, ken lau. Bueno, kasu honetan, ekuazio implizitua nolabait lortzea zuzenen egin daiteke ikusten dugun moduan determinantea erabiliz. Labur bilduz, gogoratu, plano baten adierazpena egiteko hiru ekuazio mota hartu daitezkeela. Ekuazio bektoriala, zuzenen puntua eta hiru bektoriak adieraziz, ekuazio parametrikoak, hiru ekuazio emanatuz, eta gehien erabiliko duguna ekuazio implizitua. Ongi da. Ba, hemen planoekin jolasean kontutan hartu behar dugu beste kontzeptu bat. Eta da, hor agertzen zaigun, plano baten vektore normala edo. Gauza bat da, plano hortan dauden vektoreak, V eta W, hemen horietekenak. Planoren barruan, bai, V eta W orain arte erabili ditugunak. Baina badago beste kontzeptu bat, non plano horren vektore normala, edo elkartua, edo elkartzuta, edo perpendikularra, nahi baldin mazue. Eta hori oso erabilgarri izango da gero ariketetan. Azken finean, hitz egiten egia, plano horrek, bai, perpendikularki hartu dezakela, perpendikularki hartzen bat dugu nola bidea, bertan sortzen den vektorea, n vektore hau, bai, oso erabilgarri izango dela. Berri diot, planari elkartzute izango da, perpendikulara. Bueno, behin ekuazioak
plano baten ekuazioa ezagutzen dugula, oso errex bilatu ezak edo zen bektore hori. Ze beti, x, y eta z osagaiak osatuko dute n bektore hori. Vale. Beraz, honek aukera berri bat ematen digu, eskaintzen digu, plano bat bilatzekoan. Hau da, plano horren puntu bat eta plano horren bektore normala ezagutu ezkero ere, bilatu ezak edo plano horren ekuazioa. Adibidetan ikusiko dugu nola.